Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta ostegunero bezalaxe sustatuko lagunak prest ditugu. Badakizu irrati bidez entzungai duzuela saio hau eta Twitch bidez ikusgai sustatuko kanalean. Eta teknologia eta euskara uztartzen dituzten albistetxoak partekatzen dituzte, sustatu.eusen horietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu Luistxo Fernandezekin. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Zaparrada baten azpian, gure Eibarko bulegoan, baina, bueno... Ez da iritsi ona. Momentuz? Igual iritsiko da, ez? Iritsiko da. Normalean, hauek gauza hauen mugitzen dira mendebaldetik ekialdera Euskal Herrian. Bueno, begira. Seguro iritsiko dela. Bueno, eta teknologia, euskara, albisteak... Bai, kontuak. Konta iguzu, Luistxo? Kontuak. A ber, grafiko bat erakutsiko du. Partekatuko duzu? Bai, pantalla bidez eta komentatuko du, irratirako ere. Wikipediako biografiak generoaren arabera eta Nafarroako, bueno, eta Xarebe iparraldean dago, Lapurdin, eskualde batzuetako eta zenbat biografia dauden, gaztelera ez barkatu, gizonezkoenak, marra urdinak dira, eta emakumezkoenak, marroixkak. Bai. Eta emakumezkoenak gutxiago. Eta, bueno, grafiko hau atera genuen, eta berrerabili dugu sustaturako, erran izeneko Nafarro iparraldeko etxipitxaparekin lotutako erran.eus webunean zegoelako, eta, bueno, sexu arrakala informazioan, ez? Hori da ikusten duguna, eta Wikipedian kasu honetan, baina artikulua ikuspegi positibo batetik zegoen, ze agertzen ziren, bi emakume, daudenak wiki emakumeok izeneko talde batean, eta lehenengo indute argazki hau, atera, eta argazki, bueno, grafiko hau, esan nahi dut, eta argazki hau zuzentzera doaz. Bale. Eta, bueno, hau da, euskarazko Wikipediak daukan egitasmo bat, idatziz ere jarri zuten, Jaurlaritzan aurrean eta agertzeko, 2024-2027 zeak, ikuspegiak. Eta orduan, bueno, artikuluan bera banoa, pegatu dugu beste grafiko bat, non egitasmo hori nola doan, eta 2027 amaitzeko, falta da, urte eta erdi, baina helburuak lortu dira. Ze markatu zen, helburu gisa emakumezkoen 30.000 biografia izatea, kopuru absolutuetan, eta gainditu zen, orain dela 3 aste, apirilean gainditu zen. Eta emakumezkoen portzentaia ere izatea biografia guztien artean, bueno, berdintasunetik urruti oraindik, baina eren bat izatea zen helburu 2024an, horren azpitik zegoen, 20 piku bat, osea, bostetik bat edo zegoen, eta hori ja, 36ra iritsi da. Eta hau da, esango dugu, bueno, wiki, ez da berez gertatu den gauza bat, baizik eta da, batez ere, wiki emakumeok taldeen merituz. Bat zegoen, Durangon sortu zen, orain dela urte batzuk, eta han jarraitzen dute, astero biltzen dira, ez dira denak emakumeak, gizonezko bat edo beste ere badago, baina, bueno, ekimen honetan laguntzen duten pertsonak, eta ari dira kutsatzen. Bueno, askotan aipatzen dugu, baina Marisa gurera ekarri genuen. Marisa Barrena, ostegunetik hemen izaten dugu. Marisa Barrena, bueno, moztuko dut, letrak ez erakusteko, baina irakurriko dut, Marisa Barrenaren Durangoko taldeak, bere birusa kutsatu da, dago Arratian beste talde bat, Beasainen, Lekeition, Oiartzunen, Ondarroan,
Sestaon, eta erakundeetan ere sortu dira, UPN-an, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, Gasteizko Irale ikastegian, EHUn ere bai, eta pentsa. Nafarro iparraldeko bastan inguruko hoiek ez daukate talderi, momentuz dira bi emakumezko, Mhm. bata dabil Oiartzungo taldean, eta bestea EHU Vale. unibertsitatean, baina igual osatuko dute, eta bueno, nik zer dakit, irakurketa Bai, klubak astero bai, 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 bai. biltzen dian bezala, idazketa klubak dira, eta Bai, bai. emakumeen profilak eta, bueno, mundu guztikoa eta kargatzen dituzte, baina ikusi dugunean lehenengo grafiko hori, talde lokalak inguruari begiratzen diote bereziki, Bai. zein izan zen ikastola honetako nereño Mm. aitzindaria, edo gizon ilustreak baitugu, eta emakume Bai, ilustreren bat ere ongo zan, ez? Eta bai. alde horretatik, ez bakarrik goaz genero arrakala txikitzera alden neurrian, Mhm. baizik eta ezagutza lokala pues handitzera, Bai, ez? bai, bai, Eta bai. orduan oso pozik. Ni Bai, bai, bai. wikipedista bezala, oso pozik Pozik. honekin, eta albiste Bai. onak izan dira, eta bueno, Mhm. aurrera. Bai, bai. Itoa edo izan zen apirileko hori 30.000 pasatzea, baina bueno, beste albiste enfoke lokal honekin horretxetera du. Mm. Primeran, bueno, horixe izan da lehenengo albistea, gainditu dela, ez? Erronka jarri zen 2027 arte, Bai, baina ez dut uste orain frenoa jarriko zaionik. ez dut uste, ez dut uste. Baina, bueno, gainditu dela, hoi albiste ona da, eta horixe, izan da gaurko lehenengo albistea. Eta, bueno, internetari erreparatuko diogu, ez? Internet artxif. Bai, Arribitxiaren 30 urteak izan direla. hori da izen buru, ondo irakurri duzu. Mhm. Internet Archive Arribitxiaren 30 urteak. Mhm. Igandean bete ziren, maiatzaren 10ean. Eta Mhm. zer da Internet Archive? Da interneteko hemeroteka bat. Vale. Bilatzen ditugu gauzak eta agertzen dira batzutan aspaldiko horriak agertzen dira, baina beste askotan aspaldiko horri, webgune, Mhm. albisteak desagertzen dira. Bai. Eta ez dago hemeroteka ofizial bat. Mhm. Gure liburutegietan periodikoak biltzen dira, egunkariak biltzen Bai, dira, bai, bai, bai. aldizkariak ere Aldizkari, bai, bai. eta zoaz Diputazioko liburutegira Donostian, eta eskatu ezakezu, orain dela 30 urteko egin egunkariaren Bai, bai. azala eta barrukoa, eta dana dago, handaukate paperean, kontsultarako. Mhm. Internetekin ez dago, hori, ekimen ofizial batzuk ongo dira hemenka, baina batzuk fundazioa sortu zen, irabazi asmorik gabe, eta internet archive sortu Mhm. zuten. Gero gauza gehiago ere badira, Belako dokumentu digitalen biltegi bat ere egiten nahi dira, Vale. ez bakarrik interneteko webguneak, ez? Mhm. Internetekin egiten dutena da, ez dute dana gordetzen ere, hori Hori esan behar nuen, zer da ez. gordetzen dutena edo nola Argazki aurkitzen batzuk atatzen dituzte, Vale. egun jakin batzuk, eta Mhm. horri jakin batzuk, ez? Eta orduan erakutsiko dut gauza bat, hor dagoena. Eski interneteko nostalgikoek ere behar dugu olako orrialde bat, ez? Luistxo? Duela 20 urte. Begira. Duela 20 urte sustatu eta Ostras. maiatzak 16. Bueno, oraindik ez dira 20 urte bete. Argazki hau atera zenetik, Hemendik eta diogunera. BBC-ko taxista bati zuzeneko teknologia elkarrizketa egin zuten. Hau gogoan dut. Izan zen klip bat BBC-ra joan zen Aha. taxista bat norbait jasotzera edo hartzera, eta deitu zuten Mr. Connors, eta venga, bai, aurrera. Eta sartu zuten estudioan, eta asistitzaizkion galdetzen ea Googleen akzioak gora edo bera, edo funtzioak eta zea, eta bera, erantzuten saiatu zen, nervio handiekin, baina taxista zen. Bueno, eta zer gehiago publizidadea ere geneukan, hor, Mondragon Unibertsitatearena, Gero ere, webgunea blog ere baten, blog estilon zan, ez da zegoen gaur. eta dago. Vale. Baina, karo, Eh, itxuraz behintzat, bueno, beste kolore batzuk zeuzkan, eta hor dago. Izatez, bueno,
Guk itxura gorde dugu, baina albiste hauek gure artxiboan badaude, Bale, begira. Sustatuk ez ditu bere URL zaharrak borratu. Begira. Orduan, .com/zianak, barra hau, barra bestea, existitzen dira Bai. orain .eus barra hau, barra bestea, Eta, Mhm. bueno, erakutsiko du beste bat ere, beste 10 urte, ikusteagatik. Bale. Eh, Kuriosoa da, Nola zan interneta. beste itxura bat, Hori da. Eurovisionera joan zen tipo bat, Euspot lehiaketa, Mm. Udal top jardunaldiak, book trailer lehiaketa, espazioaren eta bulta, GoPro batekin indako zerbait. Bueno, gauza batzuk desagertu dira. Hemen bideoren Mhm. bat egongo zan. Bideoak, bai. Bideoa Mhm. jonda eta sustatun klikatzen baduzu ez duzu ikusiko eduki hori. Mhm. Eta kontu gehiago, irudi batzuk apurtuta agertzen dira. Mira, WhatsAppeko Baina, ordenagailuko aplikazio berria, begira. aha, Hamar urte. WhatsApp, ordenagailuako aplikazio berria atera du. WhatsApp orain dela 10 urte, baina gero ikusi genuen web ordenagailuan Bai, zabal ikusteko metodo hori, begira, gauza honek 10 urte bete ditu, pentsa. oraintxe jakin dut, ez? Eta hortxe, bueno, beste adibide bat, Mhm. eta oin dela 30 urtekorik ez dago, sustatuk 25 urte ditu, Hogeita bost urte. ez gehiago. Baina kontua da, internet artxibek, osatzeagatik urte betetzearena, Mhm. internet artxibek arazo bat egin topo egin duela. Bale. Eta da edabide asko mozten hasi diala. Mm? Debekatzen argazki horiek Bai, ateratzea, bale. gordetzea orrialde horiek Mhm. bere historikorako gordetzea. Eta, bueno, pues, Zergatia edo norbaitek esan du, edo... aitzakia jartzen dute, roboten sarrera moztu beharra dagoela karga suposatzen dutelako, Bale. baina robotak batez Mhm. ere adimen artifizialekoak Bai. dira. Mhm. Eta horiek oso pelmak eta oso pisutsuak eta okerrak dira, eta webguneak eta interneteko zerbitzuak gelarazi ditzakete, edo Mhm. moteldu eta arazoa dira. Baina hoien artean egiten duena internet artxibek txikikeria da, baina akaso dago Ja. edukia gero artxiboetara eta pagoko artxiboetara, eta sartu nahi duzu New York Timesek zer esan zuen orain dela 10 urte, pagatu zure harpidetza. Ez? Ja. Eta izen prestigiozkoak daude hor. Esango dut, The New York Times, Le Monde, The Guardian, Bai, bai. edabide importanteak ari dira mozten hau, eta, bueno, estatuko albistean, ez bakarrik kontatu du 30 urteena, baizik eta We Love Internet Archive, Save the Archive Ja. izeneko ekimen bat dago, eta Mhm. internetek edabide anglosajoietako izen importante batzuek jarri dute izenpea, Mhm. mesedes, hemerotekak, behar dira. Osatu behar dira, eta bai, Bai, bai. Baina behar gero, dira. ez dala dana kopiatzen. Ez, Orduan, argazki batzuk ateratzen dira. Ikusteagatik, horregatik, bueno, ez dala... banoa, a ber, segundu baten, lehena prestatu behar nuen hau, barkatu. Baina, bueno, Oh, jarriko dut. Berriz partekatuko dut. bai, Bueno, Internet Archive delakoan, Wayback bai. Machine edo atzera biderako funtzioa deitze zaioa ira. Mhm. Hemen jartzen badu sustatu.eus, egutegi bat ematen dit, Mhm. eta urte bakoitzean zenbat argazki noiz atera zituen, orduan. Ikusten da sustatu.com era kometik eusera aldaketa Bai. 2014an egin genuela, Mhm. detektatu zuen, batek ez du alta ematen, hemen, beraiek detektatu zuten, Bai. hemen webgune bat dago, eta ikusten badugu 2025koa, ikusten dugu ze Bai. argazki atea zituzten egun bakoitzean, ez? Eta 2015ko otsailaren 21 atea Mhm. zituzten bi argazki, ez? Eta
eta horietako bat Ba, klikatu horregatik, hori esan dezakegu, dut, ez? Bueno, eta ez dala orduan, hain zuzen ere, Googleek eta bilatzaileek hori egiten dute. Joaten dira bai, bai. horriak begiratzen, baina bueno, Mhm, erabiltzaile bat bezala da egunero, eta hau gutxiago, pasatzen da tarteka, ez? mhm, Eta bai, hau ez da hemen dago gordeta beste itxura bai, bai. batekin eta bueno, Mhm. pues Gero grafikoan ikusten da 2024an bostean argazki gehiago atera dituztela. Pentsatzen dut adimen artifizial laguntza edo izango dutelako edo mm, ez handitu baldin dakit. bada lan hori, ez dakite. Ez dakit. Igual da 2024-2025 interesgarri bihurtu garelako edo, ez? Barkatu. Gera, segure irratiarekin zenbat eta gehiago, Hori izango da, bai. hobeto. Hobeto. Auskalo, hemen egongo da, gero atatzi ditugu gure hola argazkiak eta YouTubera igotzen duguna, eta zuere egongo zara hemen, nonbaiten, Miniaturak interneteko hola hasi barraukezu egiten, YouTubeako, Ni, hori da. bueno, egin YouTuberrak zu, egiten duten bezala. nik ez dauka salvaziorik, igual zuk. Nik ez da. Vale, bueno, mosten dugu, hoxe. Oso Pues, ondo. internet artxiboa, baliabide bat, 30 urte, eta iraun dezala. Hori da, bai, bai. Eta nik uste dut beharrezkoa ere, Okay. halako Mhm. artxiboak. Eta amaitzeko argazkitxo batzuk, Luistxo? Bueno, Wikipediakin lotuta ere albiste Mhm, hau, Wikipedian dago Wikimedia Commons izeneko argazkien biltegi bat, eta, mhm, bueno, gero komunitateak urtero basari batzuk ematen ditu. vale. Argazki honenak, eta, bueno, hau ere onena izango da, erakustea, eta Mhm, komentatzea. Commonseko urteko argazkiak, eta, bueno, lehenengoa da, bai. Gaza suntsituta. Mhm, Holako argazkiak irudiak ikusi ditugu, tamalez, trumilka, bai. eta bat aukeratu dute. Simbolismo pixka dauka, eta gainera da bombardaketa bat gertatu eta gutxira. Mhm, Eta, bueno, nik uste dut esan gura batez ere simboliko dauka. Ikusteagatik bigarrena, bueno, hemen natura argazkiak eta hola, foka bat, lotan, foka txiki bat, lotan, zerean, hondartzan. ondartza batean, Namibian, Mhm. Afrikan omen da, bertako espezie bat. Eta hirugarrena bitxia iruditu zait, Argazki hau e, izugarria da, bai, espazio untzi batetik, nazioarteko espazio estaziotik, Bai. lurraren biribila ikusten dugu Mhm, gauez, eta argitasuna ikusten dira, pentsatu daitezke izan daitezkela edo hiriak edo ekaitzak, mhm, beren tximistekin, baina ikusten da marra bat bezala, eta hau pixkat haunditu egin dugu erakusteagatik, bai. eta da supertximista bat, deitzen dana tximista ionosferikoa, eta Mhm. nik ez da izan norabidetan dan lainoetatik espazio Bera oruntz edo vale, aldrebes ionosferatik lainoetara, baina ja, gauza bat lurretik ikusten ez duguna, edo ikusten badugu dela argitasun bat, ez bai. tximista bati ikusten dizkiogun adar hoiek lurrean jotzen Mhm. dutenak, ez? Eta da kilometroakeko elementu Bai, bat, bai, bai. eta emakumezko astronauta batek atera zuen espaziotik, Mhm. igual kasualitatea zan, zegoen begira, eta tximista batek ze irauten du. Bai, halako Eta argazkik, bai. eta atera zion, eta argazki oso bitxia. Ez dago oraindik artikulua, honetaz euskarazko Ah, Wikipedian, begira. baina bueno, norbaitek osaba dezake argazki bikain bat, Mhm. eta librea dena, astronauta horrek, bueno, bere zerbitzu publiko bezala pentsatu du, edo bere Mhm. erakundeak, ez da, NASA den edo beste espazio agentzia bat, pues, merezi duelako Bai, bai, ematea bai. Wikipediara, eta denok erabili dezakegu. Eta, bueno, Oso pues ondo. horixe. Eta Primeran, gero, gehiago Luisio. ere badaude, artikuluan Bai. lotura ikusteko ze gauza bitxi eta polit kargatu diren. Mhm. Primeran, Luisio, mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta albiste gehiago ere, sustatu.eu zen. Mila esker. Bale, datorren astean ikusiko gara berriro. Ondo izan, aio. Agur.